ikustea. Begietara iristen diren argizpien bidez gure ingurua interpretatzea. Baina zer gertatzen da ikusi nahi duguna, fotoi bat, argi partikula bat, baino 500 edo 1000 aldiz txikiagoa baldin bada. Atomoak eta molekulak ikusteko, argiak ez du balio. Itxu-itxuan gabiltza. 80ko hamarkadaren hasieran, IBM-en lan egiten zuten bi fizikari alemaniarrek, iraultza ekarri zuten zientziaren mundura, 1986an Nobel saria irabazteko balioko zien asmakizun batekin, tunel efektuko mikroskopioa. Gainazal bati, atomo bakar batean amaitzen den punta mehe bat, Armstrong gutxi batzuetako distantziara gerturatzean datza asmakizunak. Punta eta gainazala ukitu baino lehen, bien artean korronte elektrikoa igarotzen da. Korronte hori neurtuta, gainazalaren mapa topografiko bat marraztu daiteke. Zik nanoguneko sotoan, Donostian, horrelako mikroskopio bat dago. Ez du ikusten, sentitu egiten du, Braille hizkuntzan irakurtzen duen itxu baten antzera. Nanoimagine ikerketa taldeko zuzendariak, Nacho Pascualek, Berlinetik ekarri zuen. Berak egokitu eta neurriratu du bere taldearekin batera. Sistema honen kondiziotan lan egitea erabaki genuenean, ez zegoen horrelako makinarik, eta geuk garatu behar izan genuen. Erronka handia izan zen. Teknologia ezaguna bazen ere, temperatura kriogenikoekin lan egin nahi genuen. 4 gradu Kelvin, hau da, -279 gradu Celsius. Hori, ezinbestekoa zen, atomoak geldirik egon zitezen. Poder tener todos los átomos quietos en una superficie y poder afrontar el reto de poder moverlos y manipularlos. Giro temperaturan, atomoak etengabe mugitzen ari dira. Ezinezkoa izango litzateke horiek banan-banan aztertu eta manipulatzea. Hortaz, mikroskopioari heliokriostato bat akoplatu zioten eta guztia nitrogeno likidoz betetako depositu batean sartu zuten. 0 azpitik, 260 gradura lan egitea lortu zuten horrela. Atomoak geldirik egoteko hotza garrantzitsua baldin bada, hutsa ezinbestekoa da horiek garbi mantentzeko. Instalazio honek, 10^-13 presioarekin funtzionatzen du, galaxiarteko espazioan dagoen huts berdinarekin. Atomo egonkorrez osatutako gainazal bat edukitzea oso garrantzitsua da, ez bakarrik atomoak eta molekulak aztertzeko, baita horiek manipulatzeko ere. Mikroskopioaren punta apur bat gehiago gerturatuz gero, atomoak gainazalaren beste puntu batera eraman daitezke. Horrela, atomoak banan-banan mugituta sortu dira IBM-ek egin duen pelikula hau osatzen duten irudiak. Baina atomoak manipulatzearen helburua ez da marrazkiak egitea noski, haien propietateak aztertzea baizik. Atomoak materialen adreiluak dira, botikak, erregaiak, informazio magnetikoa gordetzen duten disko gogorrak. Material guztien propietateak haien konposizio atomikoaren araberakoak dira. Hau da, atomoek beraien artean elkartu eta egitura handiagoak osatzeko daukaten moduaren araberakoak. Atomo gutxi batzuen eskalan material berriak eraikitzea eta haien funtzionamendua optimizatzea da gure helburua. Honako hau, molekula kate bat da. Molekulak gainazal baten gainean kokatzen ditugu, haien arteko erreakzio kimikoak aztertzeko. Hala, haien argia, indarra eta horrelako propietateak aztertzen ditugu. Baina hau ez da tunel efektuko mikroskopio arrunt bat. Nacho Pascualen taldeak kuartzozko diapasoi txiki bat txertatu zuen puntan, elektrizitate eroaleak ez diren materialak ere aztertua alizateko. Es una especie de moda, los científicos... Hori moda bat da. Zientzialariok ere moden arabera funtzionatzen dugu. Mikroskopio honen arazoetako bat da, puntaren eta gainazalaren arteko distantzia neurtzeko elektrizitatea erabiltzen dugula, eta hortaz, material eroaleekin bakarrik funtzionatzen duela.
Guk kuartzozko diapasoi bat txertatu dugu, erlojuena bezalakoa, eta horren ertzean mikroskopioaren punta itxatxi dugu. Diapasoia beti oszilatzen ari da, eta oszilazio frekuentzia horren aldaketak neurtuz gero, puntaren eta laginaren arteko interakzio mekanikoak detektatu ditzakegu. Hori oso baliagarria da, korronterik igaro gabe ere, punta gerturatzen ari dela jakin dezakegulako. Kuartzozko diapasoiari esker, tunel efektuko mikroskopioak indar atomikozko mikroskopio gisa ere funtzionatzen du. Bi gailu batean. Baina behin norberaren makina eraikitzen hasita, hirugarren funtzio bat ere gehitu diote. Espektroskopia optikoa. Bueno, esto es una de las ventajas que tienes porque tú te diseñas la máquina, te la construye y luego sabes un poco cómo adaptarla a tus necesidades. Zeure makina diseinatu eta eraikitzearen abantailetako bat da hori. Hiru funtzioak betetzen dituen munduko makina bakarra dela uste dut. Espektrometro baten bidez, efektu fotovoltaikoa neurtzen dugu. Eguzki paneletan, adibidez, fotoi bat iristen denean, elektroi bat emititzen da. Eta alderantziz, elektroi batek fotoi bat emititu dezake. Guk horixe egiten dugu, puntaren eta laginaren artean elektroiak bidaltzen ditugu, eta emititzen diren fotoiak detektatzen ditugu. Mikroskopioa urrian iritsi zen Berlinetik eta urtarrilean jarri zuten martxan. Laborategi honetan instalatua alizateko, muturreko isolamendua ziurtatuko zuten egokitzapen lanak egin behar izan dituzte. Mikroskopioaren punta, nanometro bateko distantziara gerturatu behar da laginera, gutxi gora bera. Eraikin honen hormak nola mugitzen diren ikusteko gai izango bazina, hainbat mikrako oszilazioak ikusiko zenituzke. Hau da, distantzia hori halako mila edo hamar mila. Mikroskopioa hemen gainean utziko bagenu, horrela mugituko litzateke, eta ez litzateke egonkorra izango. Horregatik da hain garrantzitsua vibrazioen gandik babestea. Mikroskopioa bera, malguki batzuetatik zintzilik dago kriostatoaren barruan. Makina osoa, lauanka neumatikoren gainean dago, hau da, airearen gainean. Eta gelako zorua ere, eraikinaren gandik isolatuta dago. El microscopio para poder trabajar de forma ideal pues tiene que estar muy aislado de la vibración. Mikroskopioa ondo funtziona dezan inguruko vibrazioengandik isolatuta egon behar du. Ikusten ez dugun arren, autoak edo trena pasatzen direnean lurrak dardar egiten du. Horregatik, hemengo bloke honen gainean eraiki dugu. 30 tonako zementuzko bloke bat da hau eta lauanka neumatikoren gainean dago. Hemengo hau, treneko gurpil baten neumatiko bat da. 7 bareko presioa sartzen diogu eta bloke guztia altxatzen dugu. Todo el bloque este de 30 toneladas está suspendido sobre estas 4 patas neumáticas. Gainera, laborategiko paretak intsonorizatuta eta uhin elektromagnetikoen gandik isolatuta daude. Guztia, ezerk ez ditzan neurketak kaltetu. Izan ere, erlojugile edo kirurgialari baten lana doitasun handikoa dela esan ohi badugu, eskala nanometrikoan lan egiteari buruz ari bagara, doitasun hitza motz geratzen da.